Janaria lurrazpian! Ez iezadazu jan, mesedez! Nor dabil hemen, nor zara, ni apatz naiz, mehazu lauetako zatorra. Beste dozin zator bezala itxua naiz, eta goze naiz! Beraz, eman gazta hori nire bazkaria izan nahi ez baduzu. Kabainurria naiz eta tori, hartu nire gazta, ni bani joan, agur apatx! Zulatu, ni haren janaria bihurtu baino lehen urrunera korrikatu. Norbaitek elizaitzala, erori egingo naizela, jatekorik ez dut ikusi behar zulo hauetan. Zeu saina, ara noa, itxunago, gazta, hori jango dut orain. Zeu saina, ara noa, itxunago, emelazu, hori frogatzeko. Dagoeneko salgai duzue Kabainurria ipuinaren 2. edizioa. Aurrentzako ipuin honen barne, diska aurkitu dezakezue, pertsonai desberdinen musika eta bestiekin. Kabainurria eskuratu dezakezue, irubebikoitza musasifusas.com web orrialdean edo Iruñeko La Baleta liburu dendan. Norbaitek eldizaitzala, erori gingo naizela, jatekorik ez dut ikusi mehazulo hauetan. Zeu saina, ara